Eusko Label Ligako azken aurreko jardunaldia ospatuko da Bermeon. Iraileko 3. asteburuan, gorriz markatuta dago Eusko Label Ligako zale guztientzat. Izan ere, bertan amaituko da beste denboraldi zirraragarri bat, horrela azpimarratu dute izango dela denboraldia. Hain zuzen ere, denboraldi hau amaitzeko geratzen diren 2 jardunaldietako lehena, Bermeon izango da larunbat honetan. Bermeo hiriko 39. ikurrina, abia sari nagusia eta Eusko Label Ligara zein Euskotren Ligara igotzeko playoffetako lehen jardunaldiarekin batera. 39. edizioa da, urtez urte ikaragarrizko ahalegina eta antolaketa lanak egin ostean, herriarentzat bere nortasuna berriro maiganeratu eta jendeari erakustera emoteko beste aukera bat, kirola, kultura, tradizioa uztartzen dauzan ekimena da, beraz, baldintzetara egokituz beste behin ilusio handi sartzen dugun ekitaldia da. Hori da, urte eta erdiko esfortzu honek pena merezi izan dago, ezin dugu atzera pausurik emon, beraz, ahalegin horregaz jarraitu behar dugu, batez ere etorkizunera begiratu behar dugulako eta datorren urteko estropada modu arruntago baten antolatu ahal izateko, aurtengo esfortzuari eutsi behar dutzagu, beraz, dei hori egin ez da, bizi daigun arrauna intentsitateagaz, emozioagaz, baina neurriak errespetatuz eta kontuan hartuz. Jardunaldia, arratsaldeko 6:20 gutxietan hasiko da Euskotren Ligako playoffetarako lehen jardunaldiarekin, eta bertan izango direnak hurrengoak izango dira. Deustu Arraun taldea, Tolosaldea Arraun kluba, CR Cabo de Cruz eta Hondarribia bertako igogailuak Euskotren Ligako azken postua lortzeko lehian. Erlojupeko formatuan arituko dira, 2 luze egingo dituzte ziaboga batekin. 2778 metroko distantzia eginez. Jarraian, Eusko Label Ligako playoffaren txanda izango da eta Getariako Arraun elkarteak, Kaiku Berez Galanta, SD Samertolameu, Klub Domar Bueu eta SD Tiran Pereirak Arraunaren maila goreneko azken 2 postuen bila joango dira. 7:10 gutxitan berriz, Eusko Label Ligako 8 tripulazio onenek bandera berri bat jokatuko dute. Denboraldiko azken aurreko bandera izango da, Bermeo hiriko 39. ikurrina. Abia sari nagusia hain zuzen ere. Lehenengo txandan, CR Cabo de Cruz, Ondarroa Kikautxo, Bermeo Urdaibai Abia eta Zierbena Bahiaiz de Bizkaia arituko dira. Eta ohorezko txandan, Orio Orialki, Donostiarra Amenabar, Go Fit Hondarribia eta Santurtzi Transportes eta Gruas Aguado arituko dira. Coviza dela eta murrizketak egongo dira eta segurtasun neurri zehatzak hartuko dituzte irailaren 16-tik 18 bitartean, estropada eguna izango delako. Arratsaldeko 3:00 aurrera, ibilgailu eta oinezkoen pasoa debekatuta egongo da, Frantxunatxetatik aurrera, Olatu Orman eta Kaian ere bai. Aurtengo nobedade gisa, Olatu Orman ikusle kopuru murriztua baimenduko da. Horretarako, aldez aurretik izena eman dutenek, arratsaldeko 4:30-tik 5:30-tara sartu ahal izango dira gune horretan. Zale horiek segurtasun distantziak mantendu beharko dituzte eta musukoa jarrita izan beharko dute momentu oro. Urte berezi honetan, udalak eta klubak erabaki du 300 pertsonako aforo bat edukitzea eta eskatzen diogu apuntatu ez direnei telebistaz ikustea eta lasaitasunez osoz.